Kaixo gazteok, ze moduz zabiltzate. Gaur azalduko duguna pixkat prototipoen mundua da, badakit guztiok nahi duzuela aliketaren jarria programatzen eta web orrialde hori osatzen, baina askotan errezagoa egingo zaigu luzera begira, pausuka hastea eta pixka bat prototipoen munduan sartzea, ez? Prototipoen mundua oso zabala da, azkenean fideltasun mailak markatzen du ze prototipo puntutan egongo garen orduan. Hasiko gara esketxetatik direla prototipo fideltasun gutxienak daukatenak, baina horrek emango digu ahalbidea gauzak erraz aldatzeko, lehenengo prozedura edo fluxio horiek ikusteko, eta lehenengo gauza egingo duguna da esketxen bidez egin, arkatza eta papelarekin, horrela behin eta berriz egin ahalko ditugu, eta hortxe joango gara pixkat diseinatzen edo ikusten nolakoa nahi dugun izatea gure web orrialdea. Esan dugu prototipoen munduan murgilduko ginela eta fideltasun mailari pausu bat gehiago emanez, wireframingarekin hasiko gara eta erraminta batzu daude, utziko dizkizu egunak bai hemen behan eta baita dokumentuetan pixkat jolasteko, ezta? Eta fideltasun mailan pausu bat aurrera ematera baldin bagoaz zer esan nahi du. Baina web orrialdeetan topatuko ditugun osagaiak hasiko garela sartzen, hau da, tekstuak, kaxak, argazkiak non joango diren, estekak non joango diren, tekstua nolako izango den, eta elementu horiek sartzen hasiko gara web orrialde honi itxura gehiago ematen. Hau da momentua funtzionalitateak ikusteko eta aldaketa gehien proposatzeko, bale? Momentu honetan ja, eginda daukagunean gutxi gora bera egitura bat, hasiko gara gure ikaskideeri pasatzen, ikusteko beraiek ere bai logiko ikusten duten eta aldaketarik beharrezkoa izango zen, bale? Baina momentu hau oso garrantzitsua da aldaketa guztiak proposatzeko. Aurrera goaz, esan dugu fideltasun mailan joango garela pixkanak aurreratzen eta heldu garaia nahiko fideltasun maila altu batera, bale? Kasu honetan mock-uperi buruz hasiko gara hitz egiten. Ziur nago asko ikusi dituzuela hortik, baina gu ere egiteko kapasak izango gara orduan. Kasu honetan ja gutxi gora bera orrialdearen egitura badaukagu eginda. Hemen pixkat gehiago da look and feel deitzen dena, ez pixka bat ze itxura izango duen eta hemen garrantzi handia hartzen du diseinu grafikoak, eta webaren diseinuak. Orduan hemen txeia pixka bat hasiko gara koloreak sartzen, hasiko gara aukeratzen ze tipografia izango ditugun, eta gehiago egitura baino egitura hori nola osatuko dugun hasiko gara diseinatzen. Beraz, hemen gustuko duzuen diseinu grafikoa gustuko duzuen entzat, izango duzu tarte hau pixkat gehiago jolasteko. Heldu gara laugarrengo pausura fideltasun maila oso altuarekin azkenengo prototipo egitera, ez? Gogoratu lehenengo pausuetan pixkat egitura izango zela lantzen genuena, mock-upetan pixka bat gehiago diseinua eta ze grafismorekin joango diren, eta azkenengoan esteken fluxua zelan nabigatuko dugun, eta hau da azkenean prototipo oso fidela bai implementatuko dutenei pasatzeko eta baita bezeroari pasatzeko. Beraz, hemen txeia ez da aldaketarik egon behar, hemen gauza oso definitu bat eskaini behar dugu, beraz animo eta hau bukatuta hasi alzaretea zuen web orrialdea programatzen. Animo!